Bueno, hau da jangela, honea etortzile ikasleak jatera. Aukera aukezu jateko hemen edo etxean. Hemen gure taula. Eta gero hemen sukaldea. Lavaboa, basoa... Janaria bertan iteu, Oso polita. Bueno, hau da agela. Ataritan etortzen zara. Euria aibalin badu honea etorri gaikezu. Eta batzutan bai jolasak egoten die. Edo baita egon daikezu eserita eta itzi.